Bueno, ba, gaur egunero bezala zazpiterritan etxatu geha. Zortzitan materiala kentzeko kioskotik, materiala gorde eta lantaldetan bildu eta egunean zehar egingo duguna prestatzeko. Gaur prestatzen egon geha, goizean zehar, arazo bakarra izan duguna izan da ba, munizipalak etorri diala eskatzea mesedez pankarta kentzeko, kendu ditugu eta ez dugu arazorik izan. Baina, oi, eta gero, ba, bazkaldia prestatzea jundia, bazkaldu dute eta jarraitu dugu atxaldeko ekimenak eta txarla prestatzen. Atxaldeko bostetan TTIP-aren txarla bat eman da, nahiko jende bildu da. Gero, ba, seitan, zubietan ekimen bat prestatu da eta ingoa ondo atea da. Eta zazpitan berriro ere asamblea orokor bat, o denentzako asamblea egongo da. Eta gauean, jam sesion bat egongo da. Eta gero berriro, egunero planteatu dena da, ba, lotan gehatu, eta aurrengo goizean berdinain, eta hola jarraitu, ba, alden arte.